digitalai buruzko erabakiak hartzeko aukera itortzigun tresna litzateke borondate digitala. Kontua da 2018 urtean sartu zala indarrean estatu mailan datu babeseko lege organikoa, eta bertan txertatzea lehenengo aldiz testamentu digitalaren ideia, 86. artikuluan. Hau aurrera pauso positibo bat izan da, beraz azpimarratu beharrekoa, baina esango duna da teknika legislatibo desegokia erabili dela, hau da, modu trakets baten indala. Izenburua berare ez da egokia. Zer da testamentu digitala? Interpretatzen hasita, pentsatu daitekena da alde batetik online formatuan egin den testamentua dela. Hau da, ordenagailu hartu eta online formatuan idatzi duela testamentua. Edo bestetik baita ere pentsatu daitekena da ondare digitalai erreferentzia dion dokumentu juridikoa dela. Baina ez bata eta ez bestea. Gaur egun testamentu digitala ez da existitzen. Ezinezkoa delako ez du balio juridikoik testamentua online formatuan egiteak, eta bestetik oinarritzari dagokionez ez da bereizten ondare digitala eta ondare analogikoa. Orduan, errealitatea hau kontuan hartuta, ni neuk alde bat edo testamentu digitalaren kontzeptua eta borondate digitalaren terminoa defendatzet. Bestetik baita ere kritikagarria da legitimazioaren kontua. Ze legegileak legitimazio automatiko eta zabala aitortzeu. Hau da, jende asko izendatu sarbidea izateko. Hildakoaren familiko kideak, bikotea, oinordekoak eta testamentu betea erazle edo albaztea. Beraz hau kritikagarria da. Eta bestetik, non jaso borondate digitala. 86. artikuluak errege dekretu bat dio erreferentzia, baina gaur egun ez da existitzen. Orduan, hor utxune bat dago. Errege dekretu baten promesa egin zen, baina 2025. urtean oraindik ez dakigu. Eta utxune honei aurre egiteko aukeratu behar dena da, dagoeneko existitzen dokumentu juridiko bat. Eta horien artean testamentua identifikatzea egoki bezala. Zergaitik, izaera misto badulako. Egia da, berez, gure borondate patrimoniala jasotzea bideratzea, baina aukera bateko bestelako adierazpen batzuk egiteko. Orduan, ideia hori hartu eta baita ere defendagarria da borondate digitala bertan jasotzea. Nik uste lehenengo eta behin jakin behar dela borondate digitala zer dan eta nola jasotzean hau. Orduan, hor heziketa bat eskatzea, heziketa bat beharrezkoa da, jendeak jakinen behar du, eskubidea dula, eta ze garrantzi duen. Ez dela bakarrik Instagramer da YouTuberentzako, danok utzi dula dagoeneko oinatz digital bat, dano daukagula identitate digital bat, orduan horren karguin behar gehala eta horren garrantziaz jabetu. 85ko zuzentarauekin pasatzen bezala, nik uste gaur egun karbigera dela 86. artikulua ez dela nahikoa, modu traketxo batean inda eta ez da bereizten zer zatidan identitate digitalei buruzkoa eta zer zatidan ondarei buruzkoa. Orduan, akaso egokiagoa izango litzatekena da kode zibilan arauketa bat egitea eta bestea datu babeseko lege organikoan mantentzea. Orduan, errealitate hori kontuan hartuta, nik uste defendagarria dela, beharrezkoa dela gaur egun honi buruzko lege propio bat, eta horren ezean arauketa modu egokian egitea, oinordetari dagokionez eta identitate digitalei dagokionez. Argi jakiteko nola jaso behar den borondate hori eta arazo juridikoik ez edukitzeko etorkizunean. Nik uste ikerlari gazte orok hartu beharko lokela, euskal ikerlari gazte orok hartu beharko lokela parte iker gazten, plaza egoki badalako eta frontoi lan hori beharrezkoa dalako. Nik uste ohituta gaudela bulegoan lan egitea, bakarrik, eta elkar ezagutzaz aparte gure lanan berri emateko aukera bada, eta baita ere utxun horiek guzteko ez. Esan bezala frontoi lan hori indaga geho. Orduan nik uste beharrezkoa dela holako ekintza gauza eta parte hartzea.